Jarriko du lapiko bat zutan, eta zein diogu, hartu, eta irakiten dagoenean, punta sartuko jolan. Eta zeiten da azala, tomateak imodun, altzatu egiten da. Dena ez dugu sartuko, ze egozinko zaiguke. Osa, guk ez dugu nahi, arraia garbi nahi dugu. Bakarri nahi dugu, hemen, azaleko atalau. Orduan, bai inbertzaiona da, hemen, hartu, eta horrela, pixkat moztu. Hortik biltzeko. Eta gero, altzatuko zaigu honaino, eta zuk esan duzuna. Trapu bat hartu, eta... Hori da, ni erakutsi zidaten teknika, eta egia da, guri hosteleritzan erakutsi ziguten, hemen, hola nein, gero, onantza, bitu, ez da ikusten dan, horrela ingo dut bete ikusteko zuek, onantza, ekarri, eta gero, jaionek esan duen moduan, trapu bat hartu, trapua gehien bat heldu alizateko, eta alde batetik eta bestetik. Hola hartu, bueno, justo apurtu inzait. Ai, Jean-Pierre. A ber, zukalde buruak hanka besartzen dute. Batzutan, behin baino gehiagotan. Nik uste dut... Hoi da. Eta hori da, hori iruditzen zait dela kultura bat, edo galtzen nahi dena. Arraia garbitzeana. Bai, eta, bueno, mantendu beharko litzekena, edo bintzat galdu behar ez litzekena. Etxean arraia garbitzeana, jendia. Bai, eta, bueno, haragik ere bai zatitzen, gixadutakoak, eta bar, eta, bueno, bai. Hori jadana, jaione, lehenko eta ben jendia supermerkatura juten bada, erosiko du, dana bandeja baten, xerrata moztuta, zurituta, dana dakoa. Jaione, bitu, ikuste duzu, ez? Bai. Holan sartu pixkat, eta oin, hau, txak, ja, errez, onantza ekartzen da, ez da behar, ez da labanik ere, eta gero ja bai, trapu hartu, eta zuritu. Oin, bitxuki sartu diot eta, ai... Lagoain horrek zarrata, soinua atatzen du maindire, oida, maindire... Denbora gutxeo sartu behar da. Bitxu, egia esan gaur egun, mi arraia ez da gitzuek txian jateko itxura daukazuen. Prezioz ez da merketakoa. Baina basatie da, kontuz. Bai. Badao, mi arraia saltzen dute pistifaktorikoa? Ez dakit, ez dut uste, baina hau basatie da. Eta azken finen, aztegitako edo kulturakoa, zer, 4-5 euro merkego da? Merezido. Bueno, asteburu baten edo... Bai, hori lupiakin eta, ez, lupiak gero erreboioa, rodabailua, ulertu izazuen, aldea dago. Batetik bestera, nik neu nabaritzen du. Bai, koipea, bestea eta gelatina moduko bat. Eta zaporea, ez dakit, beste aragie bat bigunagoa moduan, da, ez dauke... Aragikin bezala, ez da igual baserriko iasko edo beste, baina, bueno, gusto... Baserriko iaskoa. Kontuz, batzuri ikentzaie fuertegi edo zapore horit ez duen nahi, hor bakoitzak nahi duna.